Txakun. Arkaitz Martínez de San Vicente eta Mikel Ugarte, Oreka TX! Haupa dikote! Mikel, ongi etorri. Arkaitz eta Mikel, Oreka TX, zer moduz? Oso ondo. Esan diguzue, txalaparta zuentzako dela dena, ofizioa, pasioa, maitasuna ere badio zuela txalapartari. Lan mordo bat egin duzue, txalapartaren inguruan. Momentu honetan, Oreka TX zertan ari da edo zer ari zarete prestatzen edo, Arkaitz? Gauz ezberdinetan gabiltza. Normalean ez gara gauz bakarrean aritzen, beti txalapartaren inguruan, baina kasu honetan hasiak gera disko berria prestatzen. Eta gu ez gara errez sortzen dugun horietarikoak, baizik eta gure denbora behar dugu, eta beti bien artean egiten dugun zerbait da, beraz, lanean aritzea horrekin sortuz goaz, eta hori gero disko batera doa. Denbora behar duzue sortzeko, nola sortzen duzue, Mikel? Zein da gutxi gora berazuen mekanismo hortarako? Bueno, batetik txalapartatik abiatzen geanian, kasu honetan negua tokatu dalako, sutonduan, hortxe topatzen geha... Sutonduan komposatzen duzue? Bai. Sutondon. Hori dago irudi erromantikoa horik, ez da? Musika gira beste kolore bat hartu. Erromantikoa baino hotza hundi egiten duen espazio batean lanean nahi galako. Baina, bai, azkenean oain gontan bintzat erabaki dugu abiatuko gehala egurretik, abiatuko geha egur batetik, eta ximtetikan haundira eraikiko dugun diska bat izango da, beraz, hasiera beti da enkontrua, bien arteko enkontru hori, Hasi hemen hasiko gara, honekin hasiko gara, eta aber. Eta ber. Eta ber, mundura salto egiten duzen arte, ez da? Ze hainbatetan izan zarete, horretan nomadak zaretela ere gauza jakina da. Nolabait, txalaparta eta gure horixe kulturaren zati bat esportatzeko lan horretan, segulako urratxak eman dituzelako, ez da? Eta okerrez pagara, datorren geltokia Kolombia izango da gainera. Bai. Apirilean gara jutekotan, egia esan, oain dala gutxi normalean, kanporako bidaiak eta aldez aurretik hilabete askoz lehenago jakiten dugu, materiala bidalketa eta beti komplikatu izaten dalako, oraingoa izan dola bapateko zea, eta apirilean Bogota eta Medellinen kontzertu bana izango dugu, eta horrena hori. Gu hemen txalapartarekin egia da nahiko dituak edo gaudela, kanpora aterata jendeak zer esaten dizu, Bueno, azteko nik uste txalapartak daukan berezitasunari, ez da, bin arten jotzeko instrumentu bat denez, lehendabiziko reakzioa beti harridura da. Nola egiten duzu hori? Nola egiten da hori? Hori da pixka... Koordinatzearena eta hori da haritzen duena. Bai, musika baino lehenagotik beste magia antzeko habilidadea daukagula irutzen zaie, gauza berezia. Eta badaukazu, egia da jotzen ikusteko ere, oso ikusgarria dela instrumentua, eta zuek ere oso modu ikusgarrian jotzen duzuela. Bai, ikusgarria bada. Gero gertatzen zaigu, duela hilabete batzuk Taiwanen izan ginen, perkusionista topaketa batean, eta dena zean marimba, jole, ikaragarriak eta guk, argi izan da, guk lotxa pasatzen dugu olakotan. Baina haientzat ikusten dute, bien arteko melodiak egiteko eta adibidez, ez daukagian logika handirik, ez da bien artean sortzarena, baina guretzat logika baino gehiago jolasa, pasio hori da, eta hori da, egiten duena. Zuek jolastokia, edo zuek esaten diozuen bezala laborategia Usurbilen. Daukazue, Sutondoa hori Usurbilen kokatuta dago, beti edo? Txokoalden, bai. Bertako tren geltoki zarrean, hor aritzen gara lanean, hor dugu laborategia, hor ditugu zerrak, makinak, materiala, eta bai, Mikelek esan du Sutondoa, arrizko txalaparta oso luzia da, hoi ez da sartzen Sutondoa degun lekuan, orduan, oain goz behintzat, hol bat egin hortxek abitzen geha. Ze kurioso hori, esan duzu zerrak, ze klaro, zuen instrumentuak ere, zuen txalapartak eta ere, zeuek egindakoak dira beti? Bai. Bai, ez da, oaingoz instrumentu hau ez da estandarrez daude bi txalaparta berdin munduan, bakoitzak bere txalapartari, bikote bakoitzak bere txalaparta sortzen du, nahi du modukoa, izan deke egur bat, 2, 4, 10, harria, edozein materialekin. Ez dago mugarik. Soinua duen guztiarekin txalaparta indaiteke. Izotza. Lehenkoan izan ziren Txokoalden etorri ziren Otsagiko ikastolakoak txalaparta bat nahi zutela, eta gero aurrak eta tamainoz bajuagoa izan behar du, nahi jotzeko, eta
eta bi aulki hartu zituzten, eta hor prestatu genituen eskumekin, hola jarri gainean, eta txaulki parta bataiatu zuten. Begira aulkin arteko txalaparta. Musika gehiago orain gurera dator Nerea Alias! Bueno, venga, ya mucho. Ofizialki bai. Guri gero nago diguzu lasai. Publikoari, oso nahi zeate, Bueno, zemuz, ondo? Bueno, zuek urte batzu badamakizkizue, ibilbide luzea daukazu, Alias, ekartzen ditugun gonbidatu guztiei, lehen da biziko gauza beti urteena komendatu behar diezu. A ber, ni lehen da bizi? Bueno, zemat urte hontan, Jule, ni sartzen naiz, maja, hola, mua, zemoz publikoa. Esertzen naiz, eta gero, zaz. Baina, ber, eskemen peloteo bat dena ezin duzan, eta aparte gauza bat esan goizu. Bakoitza jarri gerra dago bere lekuan, ez da? Ibilbide luzea izatea ez da zerbait negatiboa, Hori ere ia. Horrek esan nahi du, ja batek, badula ja karrera bat, gauza asko inditula bizitzan. Esperientzi bat. Zoze positiboa da, Aliasek hori ondo daki. Aizu. Bia, jorro. Ja bale, Zerekin zatoz gaur nire Alias. Ez que beira, bian aiokin, ez dindet, eunen baten, altxengo naiz barkatu, kamara guzti, porque txotit ditut, baina eunen baten hartuko ditut, bitxu berlarretik, ez ditut beso kasko moitu, porque bestela topat egite zait eta ez da plana. Hola hartu. Eta? Hola ingo nizueke, baina beti kariño askorekin, Alias, bai, hori ere. Ez que hemen esiko nitzake, baina ez da kasillai. Bueno, venga, hemen dik. Bai? Ah, bale. Ba, mira ez, nola ez da hona sentik, hemen eseiko naiz, porque hemen bada... Erdi-erdian? Ondo? Ondo. Ondo ez da, baina ez urrundu, etorri, geixo, lasai. Emate batzutan koska itetela, baina hauei biloi bakarrik, si eso, ez, zuek lasaio. Bueno, kuestioa da. Ematen duzu Hiru minuturen ondoren, bai. Bideo bat sartu nahi eta ezin. Animo Nerea, zurekin gaude. Bira, Telleria Brothers. Nahikoa deu. Bueno, hoxe, a ber, ni beti artxiboko irudik berreskuratzea ditut. Hau da, ja ibilbide bat duten nahi, pues, ateatzezkiet inorrek ikusi nahi ez ditun gauzak, hau da. Gazte-gaztetako irudik. Zuenak ere, topatu ditugu, ez dakit, lehenengo irudik ez dira izango segurunaz, ez zuek bideo asko ite dituzte aparte, baina guk topatu ditugun lehenengoak baditugu. Adiz, bideo oso laburra da, bai? Eta zaudete, bueno, zu ez, baina, bida, ikusi zuen Gazte, bai. Claro. 20 urte pasadia, irudi haietatik. Zenbat urterekin elkartu zineten? Bueno, irudi horietan Igorrotxoarekin batera horrekatek biok sortu gendun, duela 20 urte, eta kontzertu hori ustean Logroñoko kontzertu badala, Kepa Junkerarekin batera, baina esate izut, hori izango, 89, Bilbaora 0 edo inguru. Hori kuriosoa da, futbolistak gehienak akordatzen dira jokatu dituzten partidu guztiekin, eta zuek irudiak ikusi eta ja badakizue kontzertua Logroñon izan zela. Bai. Zer goratzen zarete, kontzertu guztiekin edo? Ez, baina. Bai, hori ikusita bai. Ura bai. Katerinare seguro guatuko zuen, eta primera filako neskan bat guatuko zuen, bai, musikariko izatea normalen. Bueno, kuestioa da, Gorka Otxoa aipatu dezula. Norbaitek, Igor barkatu Gorka Otxoa, bera naia da, Gorka Otxoa, aske denak ezautzen zuen Gorka Otxoa, bera naia da. Zikotillo kotatzen egian nuain, hola, bale, jarraituko las. Igor Otxoa, aipatu dezula, berarekin sortu zenuen taldea. Mezu bat daukagu zuen zat, entzu? Txakun, txakun, Iepele, gaztek, zenuten espero hau, Bueno, aukera mandiate bideotxo honen bitartez gauzatxo batzuk zuei esateko. Lehenengo arkaitz, transmititzea eta helaraztea, zein ohorea eta plazerra izan den zure bide lagun izatea, astapen hauetan, horrekaren hasierako urte horietan eta bere garapenean benetan. Kriston eskertua nago, kriston irakaspena izan da eta gehien bat, kriston laguna izan zehala niretzat eta makulua momentu askotan, eta hori lehenik eta behin esan nahi nuen. Bestetik Mikel, zurekiko ere ez dudala inoro behagoa imaginatzen, horrekatik iseko nire partaidetzaren lekuko hartzeko, makillak nori eman eta zuri ere, ez dut imaginatzen inoro behagoa. Eta bai esan nahi dizuet, kriston musikoaz izateaz gain, garrantzitsuenak kriston giza maila dezuela eta hori gozada bada, kolosalak zehatela.
Hori bai, orain serio jarriko naiz gauzatxo bat eskatzeko. Eta hau bai eskertuko nizueke mesedez kontuan hartzeko, bale? Mesedez, etzazue inoiz ahaztu sol sostenidua. Hori gabe ez gara ezer. Bueno, gaztek, segi horrela, gauzak hain ondo egiten, eta musu handi bat, bale? Agur, agur, agur! Igor Otxoa hundia! Eta batez ere bukaerako mezu horrekin. Ez ze pasatzen da sol sosteniduarekin, ba? Beti arazoak izaten ditugu pixuarekin, ez da? Baina, gutza sagaratu dira denak ematea, eta igorri batzutan produzioa nahitzen da, eta orduan esaten baina, dena behar dituzue, ezin dugu hau kendu, hau zen batetan emate jozute hori. Eta bueno, sol sostenidua zan gutxina jotzen genduna, eta hor... Kontatu daukazu ezuek, pieza bakoitzari zenbatetan ematen diozuen, eta igorri dio sol sostenidorik gabe ere, joan gaitezkela, kontzertura. Gutxi gora bera gaina harri handi bada, orduan, klaro, harri hori horrek etzun kajan enkajatzen da hori zankendu. Eta hundienari gutxienetan ematen diozue gainera, ez da? Eskuminak bueltan bidali nahi balima diziozue, Igorri. Igortzio, zoragarria eiz.